Bueno, berbideoetan, eingo dugu, laugarren eta bosgarren gaien azterketa ereduaren aurretan agertzen den funtzio esponentziala. Bueno, gogoratu, lehenengo gauza, beti da definizio eremuak kalkulatzea. Eta funtzio esponentzialetan, definizio eremua, bakizue, beti dala R. Vale? Ze, bat biren, beti alda egin ber nahi dugun zenbakia. Vale? X izan da positibo, negatibo, 0, berdin dio. Bueno, gero gogoratu, funtzio esponentzialek denek dauke asintoda horizontal bat. Kasu honetan, olako simple danean da, I berdin 0. Eta gero, Xaren balioak ez daudenez murriztuta, bueno, balio tablan, beti hartzen ditugu, minus 2, minus bat, 0, bat, 2. Eta puntuiekin, kalkulatu ondoren, markatzen ditugu puntuak, eta listo. Gogoratu, I berdin 0, asinto horizontala denez, holan markatzen dugu, bai? 0 danean, bat enboten dau, minus bat danean, 2, minus 2 danean, bat biren ber minus 2 da lau, bat danean, bat biren, eta bi danean, bat laurden. Bai? Bat, bi, iru, lau, minus bat, minus 2, bat, 2. Horren, 0 bat puntuak, gogoratu dela puntu karakteristikoa esponentzial guztietan, esponentzial guztiak hortik pasatzen dira, minus bat, 2 puntua hemen, eta minus 2, lau. Bat biren, eta 2 bat laurden. Eta orain, funtzioa dator, ametik, eta gero eta hurbilago agertzen da. Vale? Hurrengoan, Hurrengoan nengo dugu funtzio logaritmikoa.